Orain, ariketa zaldatuko dugu, eta oinak emanda egin beharko dute bertxotan, bina bertxo kantatu beharko dituzte, bat Habaneran eta bestea Bederatzikoan. Kariadeko benta taldeari egokitzen zaio lehenengo beraz, datorrela Joseba Otaegi. Habanera lehenengo Joseba, haue dituzu bertxoa kantatzeko 8 uinak. Korbata, zapata, soldata, kostata, falta, planta, galanta, tirata. Arrapikatuko dut berriro. Korbata, zapata, soldata, kostata, falta, planta, galanta, eta azkena tirata. Habaneran bertso bat. Goizean goiz ondo jantzi, txaketak eta zapata, Madril aldean aimazok, azer nolako soldata, hilero milioiak jaso, ta gainera egiten dute oso langileen planta, ez daukanari kendu nahi, ez alda gauza galanta, guk formala irabazten dugu, baina ederki kostata, bat baino gehioi ez dutu, nahiko nieke korbata, kabroioi gure kontura, ederki bizi. Eta orain Joseba, Bederatzikoan bertsoa kantatzeko 9 emango dizkizut. Baikor, bizkor, derrigor, gogor, hor, zor, jator, inor, nator. Berriz errepikatuko dizkizut. Baikor, bizkor, derrigor, gogor, hor, zor, jator, inor, eta nator. Bederatzekoan, bertso bat. Gaur bazkaritan egon, gotxuta baikor, saio eder bat egin asmotan nator, unai eta aritzi, horixe diet zor, etorri eta esan, dilate bota hor, kantatuaz gogor,
zor gehiago ez da ino, aurrera pasa behar